eta ongi etorri egun berri batera eta aste horri batera. Gaur astelena asteko bi elkarrizketa izanen ditugu. Batetik, Amaia eta Ekine Euskal Zalen Topaguneko langileak dira eta mintzakide programa berria aurkeztuko digute. Eta bestetik, Ander Zudaire eta Izaskun Barber. Hauek Hortzadar Euskal Folklore taldeko kideak dira eta Nafarraziak dokumentala aurkeztuko dute. Dokumentala Golen Baionan pasaden astean aurkeztu zuten eta gaur Xaloan honen inguruan hitz eginen dugu. Baina, beti bezala, goazen lehenengo betiko dukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1915ean, New Yorken 33.000 emakumek martxa bat egin zuten emakumen sufragio aldarrikatuz. Urte batzuk geroago, 1917ean, boltxebiken komite zentralak intsurrekzio armatua prestatzearen aldeko botoa eman zion Lenini. Egun berean, baina 1939ean, dibortzio legea anulatu zuten Espainian. Eta bukatzeko 1971an Alemanian Mercedes-Benz enpresak aibarrak patentatu zituen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Aste artean, emakumeen hiria ibilaldi gidatua. Emakumeen hiria ibilaldi gidatua antolatu du Zaldiko Maldiko elkarteak urrian historia solasbide zikloan barne. Ana Diez de Eure historialariak egingo du bisita. Historian anonimoak beti emakumeak izan da, ibilaldi honetan ahanzturarik berreskuratuko ditugu, Iruñeko historioan garrantzia izan duten hainbat. Artzapezpiku plazatik abiatuta arratsaldeko 5:00. Asteazkenean, Belarriko Kilkerrak liburuaren aurkezpena. Fernando Reik gidatuta, Uxue Alberdi eta Begoña Durruti liburuaren egileek Belarriko Kilkerrak aurkeztuko dute. Arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Ostegunean, batetik literarte txiki. Brif Braf Bruf jaialdiaren barruan, literarte txiki tailerra eskainiko du Izaskun Mujikak. Arratsaldeko 5:00 7:00 bitartean izango da Txantreako liburutegi publikoan. Aurrentzako sorkuntza tailerra da eta Iani Rodariren ipuinaren irakurketarekin hasi eta jolasaren bitartez eta irudimena aske utziz, ipuin berri baten oinarria sortzeko elkarlanean arituko dira. 8 urte bitarteko aurrentzat. Bestetik, ipuin kontalaria Kamixi Baiarekin. Kamixi Bai saioa Isabel Salcedok kontatua. 4 urtetik gorako aurrentzat sarrera librearekin. Jarraian, irakurle taldea, kristalezko begi bat. Emakume baten mintzoa adituko duzu liburua zabaltzeaz batera. Begi bat galdu nuen nerabezaroan. Minbiziz hil zitzaidan ama. Dibortziatua naiz eta seme bat daukat. Lantokian kontua eskatu nuen iaz, horrela hasten da Miren Agur, mea beren kristalezko begi bat liburua. Eta hura izango dute eztabaidagai irakurle taldean. Arratsaldeko 7:00 Fertxu Izquierdo idazleak gidatuta. Bukatzeko, Arkanbele kantak. Zibibos kondestablearen areto nagusian 7:30. Euskarazko errezitaldia. Arkanbele kantak hitza, musika eta irudia. Mikel Taberna, Joseba Irazoki eta Oier Fuentesekin. Ostiralean batetik antzerkia. Zeozertan dabil, baina ez dakit zertan. Nafarroko antzerki eskolan 7:00. 3 lagun elkarri galdezka. Gu familia bat gara? Antzeslana hasi eta ikusleak ez du argi izango zein den 3 pertsonaien arteko harremana, baina berekintzen arira joango da deskubritzen 3ko honek ezkutatzen duena. Bestetik, Eresia Lurrarin bekizu, ama. Gure ama hilda, kantu bat, dantza bat, erritu bat, lore bat eskaini nahiko nioke. Hildakoei gorazarre egiteko abesten ziren bertsoak dira Eresiak, baina nik jada ez dut kanturik hildako ama agurtzeko. Maite dugunaren heriotza datorrenean, zer egin, Oier Zunigak ekintza eszenikoa bera dolu herritu kolektibo bilakatzen du. Arratsaldeko 8:00 Zizurreko kulturretxean, sarrerak 6 eurotan. Igandean La Pamplonesa sari solidarioak. La Pamplonesaren sari solidarioen kontzertuan haziak eta zaporeak erakundeak sarituko dituzte. Haien lana saritzeaz gain, indartzeko xedez, kontzertuan lotzen den dirua bere osotasunean saritutako 2 erakundek jasoko dute. Ikuskizunean bertan, La Pamplonesarekin batera, hainbat gonbidatu igoko dira Ogoltzara. Haien artean, Enrique Villarreal Eldrogaz eta Ibilbedi taldeko Ibai Osinaga eta Ametsa Aranguren. Sarrerak Gaiarren zein webgunean eskuratu daitezke 12 euroren truke.
ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen argazki nagusian, korrikalariak Zuriainen inguruan goizon batean. Izenburuan Zubir Iruña lasterketa handi bat. Xabier Macias eta Enar Etxeberria jaun eta jabe maratoi erdian. Titular nagusian, jaiotza tasa 20% jeitsi da Nafarroan azken urtean. Iaz, 4.764 jaiotza erregistratu ziren, eta aurreikuspenen arabera, 2023an jaisten jarraituko du. Lau amatik, 34 urte baino gehiago dituzte. Eskuinean, Israelek bombardaketak areagotu ditu Gazako zerrendan. Laguntza humanitario mantsoa ematen ari da. Libano eta Israel arteko muga tenkatzen da. Behan batetik altxorraren letren erosketak gora egin du Nafarroan. Askok aukeratzen dute aukera hau beren aurrezkiak inflaziotik babesteko. Bestetik, Rubenen tapizak babesteko ateak Nafarroko jauregian. Bukatzeko 9 goi kargudun oik kargubetzeak kobratzen dituzte. Elma Saiz eta Itziar Gomez kontseilarioiak eta 7 zuzendari nagusi ohi dira. Diario de Navarrako titular nagusian 2024an Nafarroako 20.000 etxek ordainduko dute gasik garestiena. Auzotarren tarifa arautua abenduaren 31an amaituko da. Beko argazkian, Maricruz Alvarezek bere alaba Ana Belen musukatzen du atentatuan zauritua. Tituluan, etak hondakinez estali zuen sehaska. Duela 40 urte, bandak Lekuberriko Guardia Zibilaren kuarteletxeari erasotu zion. Bertan, 3 emakume eta 8 adingabe zeuden. Behan batetik enpresa aktiboek gora egin dute Nafarroan, 2017an zegoen mailaraino. Bestetik, oliba olioren prezioa altu mantenduko da datorren urtean. Bukatzeko argazki nagusian, partaietako bat atzo goizean Navarrarenan. Titularrean, salto Navarrarenan. Iruñak atzo itxi zuen Espainiako parkur txapelketa 2005 ikusle baino gehiagorekin. Garako titular nagusian, Inigo Urrutia, UPV-HUko administrazio zuzenbideko irakaslearen hitzak. Ereduei buruzko zuzenketa legearen amaieraren aurka doa. Larun batean, Inigo Urrutiak EH Bilduk antolatutako jardunaldietan parte hartu zuen, hezkuntza sistemaren hizkuntza faktorea jorratzeko. Gai hori EAJak eta PSek ereduei buruz egindako zuzenketaren ondoren piztu zen. Argazki nagusian, defentsako akats bakarrak Atletik zigortzen du Bartzelonan. Akats hori Guiu debutari gazteak baliatu zuen talde zuri-gorriaren lana izugarri zigortzeko. Zorte hobea merezi izan baitzuen. Eskuineko berrietan batetik beherapen turistikoaren aldeko mobilizazioa Donostian. Hiriko turismo masiboaren aurkako martxa egin zuten atzo Donostian. Bestetik, Hezbolak Israeli armada zatitzen dio eta lurraren inbasioa geldiarazten du. Bukatzeko, Claudia Bernal, Kubako CIPS zentroko kideak dio txertoa daukatela eta ezin dutela esportatu blokeoagatik. COVID-19 aurkako Latinoamerikako lehen txertoa sortu du zentroak, baina blokeo dela eta ezin du beste herrialde batzuetara zabaldu. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Eneko Lazkozek irabazi du Leitzako saioa, eta osatu dira final aurrekoak. Azaroaren 19an Lesakan jokatuko den final aurrekorako txartela eskuratu du Etxarri Aranazko bertsolariak. Gaurkoarekin itxitzat eman da final laurdenen fasea. Eta ondorioz, osatu da final aurrekoetan ariko diren 18 bertsolarien zerrendan. 200 entzule inguru bildu dira Leitzako herri aretoan, saioa zuzenean jarraitzeko. Beste berrian, Alaitxu eta Kementxu. Gizonezkoen osasunak 2 eta 0 irabazi zuen ostiralean Granadaren aurka. Garaipen horren ondotik, gorritxoak 9. dira sailkapenean, 13 punturekin. Bukatzeko Maialen Marin. Antzokiaren zigilua programazioaren aniztasuna da. Antzoki publikoa gara eta iruindar guztioi zuzendu nahi dugu. Gaur abiatuko da udazkeneko programazioa Marta Graham dantza konpainiaren baletarekin. Maialen Marin Gaiarreko komunikazio arduraduna izan dute metropoli foralean Antzokiaren zaharberritza lanak eta kultur proposamenak izpide. Gaurko eta biharko guraldia entzun dezagun orain. Bart iritsi den fronte goizean aldenduz joango da, eta denean atertu eta odeitza zertxobait airinduko da. Eguerdi partean eta arratsaldeko lehen orduetan giro lasaia gailenduko da, eta hego-mendebaldeko haizearekin temperatura maksimoak 20-22 ingurukoak izango dira kostaldean eta hegoaldean pikin bat baxuagoak.
Hala baina, arratsaldeak aurrera egin ahala, mendebaldetik beste fronte bat gerturatu joanen da. Ahulduta iritsiko da, baina tarteka zaparradaren bat bota dezake, batez ere gauean. Kostaldean haizeak mendebaldera eginen du eta zakartu egingo da. Asteartean zerua lainotuta gertuko da, baina euri gutxi eginen du. Goizaldean eta arratsaldetik aurrera han hemenka euri pixka bat egin dezake, baina gainerako orduetan ateri egongo da leku gehienetan. Hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta kostaldean boladaka da gogor joko du. Temperatura koska bat behera egin dezake, batez ere Mediterraneo isurialdean. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Amaia eta Ekinerekin gaude, Euskal Zalen Topaguneko langileekin, arratsalde on neskak. Arratsalde on. Mintzakide programa berrira aurkeztera etorri dira. Beraz, konta iguzu pixkat zer dan mintzakide edo ezagutzen dugun mintzalagun, solaslagun hori. Bai, mintzakide programa da Iruñerria hartzen duen mintza praktika egitasmoa eta, hortxe gabiltza. Eta nori zuzenduta dago programa hori? Bai, hor bereizten ditugu bi perfil, izan daiteke bat, euskaldundu nahi duen pertsona horrentzako ez eman dezagun. Batzutan txikitan etxean jaso duzu euskara eta gero urteen poderioz galtzen joan zara, baina nahi duzu berreskuratu, pertsona horientzako bada, izan daiteke euskaltegietan izena eman duten pertsonentzako eta euskaltegi horretatikan atera eta lotxeak galdu eta kalera ekarri eta beste pauso hori emateko ere beste pauso hori eman nahi duen pertsonentzako eta izan daiteke ere euskararekiko hurbiltasun gehiago daukan pertsona hori, nahi duela beste espazioa sortu, euskararen normalizazioan lagundu eta orduan bi perfil horiek badaude bertan. Eta maila minimo bat eskatzen duzu edo ez? Bai, normalin, ez dugu eskatzen ez titulo bat ez deus zentzu hortan, baina bai baldintzetako bat bada, mantentzia elkarrizketa bat euskeraz. Hortikan, komunikatzeko gaitasun hori izatea eta hortikan entzin dena. Zergatik egiten da izenen aldaketa herriaren arabera? Hori bere garaian, pentsatu zen estrategikoagoa izango zela, ez? Tokikotasun horri eman zitzaion garrantzia gehiago. Solaslaguna esaterako, Baztan Bidaso aldea hartzen du eta mintzakide esan bezala, Iruñerria eta bakoitzak dauka bere izena. Bai. Badago lelo bat zurekin noiz nahi nonai erabiltzen ez dutena, zer esan nahi duzu lelo honekin? Nik uste hori, komunikazio kanpainatik heldu den mezu bat da, baina nik uste bai bilatzen dela ere Amaiak den errandun bezala euskara normalizazio hori lortziaz, adibidez lelo hortan ez da agertzen euskara hitza esplizituki, orduan, ulertzen dare bai, ja hor normalizazio prozesu hortan euskara bai egon barra den zerbait dela, eta, dela modu bat ere pixkot euskara zabaltzeko bizitzeko inguru guztitara, pertsona desberdinetara ere bai, eta pixkot hortikan. Zer helburu ditu mintzakidek? Izan daiteke batetik, hori esan bezala euskararen normalizazioaren eragile aktibo bat izatea, eta gero ere euskalduntzen ari diren pertsona horien arteko saretze bat, ez? Asko errepikatzen dute beraien esperientzietan, euskalduntzen ari naiz, baina nire ingurua erdalduna da eta hemendik nora noa. Jende berri hori ezagutzea eta beraien artean saretze hori bermatzea. Eta nik uste dut hori dela nagusia. Eta euskal komunitatea indartzea eta handitzea. Lehen aipatu duzu mintza praktika. Zer da mintza praktika? Mintza praktika dira lehen esan ditugun bi perfil horiek, ez? Igual euskararekin harreman istuagoa daukaten horiek, euskalduntzen ari diren edo euskararekin harreman urrutizkoagoa daukaten horiek, elkartu eta hor, espazio horretan euskaraz aritzea, edo zerri buruz, edo zein ariketa egiten, talde bakoitzak erabakitzen du berak zer egin nahi duen, oso autonomoak dira eta azkenan lagun kuadrilla aukatzen dute izaten eta hori da oso polita proiektu honen gauza bat, aberasgarria.
Bada urtero antolatzen duzuen zerbait? Bai, badaude hor ekintza gehigarriak edo ekintza osagarriak deitzen dizkiogunak, bueno, jende askori gustatzen zizkiona direla sagardotegiak nola ez. Izan daiteke mintza eguna ere, hemen bagabiltza antolatzen, bueno, Euskaltzaleen topagunetik Iruñerrikoa ez, baina Hendaian esaterako badago mintzaian Euskara Elkarteak antolatzen du, Hondarribin Euskaltzaleen topagune ere bai badago, baina bueno, Euskal Herri osoan badaude eragile ezberdinak eta mintza praktika proiektu ezberdinak eta hori guztiak elkartzen dira mintza egunean, ez? Hori bai da ere urteroko zerbait antolatzen duguna. Bai, gero gure kasuan badugu menditalde bat ere oso egonkortuta dagona eta jende asko animatzen dena horretara. Aurten gauza berri bezala daukagu mintza kantuz. Eta, bueno, ematen duenez jende nahiko hasi da apuntatzen, orduan, bueno, experimentatzen horrelako ekintza ezberdinekin bai. Eta mintzakantuz hori noiz izanen da? Hori egingo dugu lehenengo saioa azaroaren 11an, 12an, plazara, hori da, Iruñako Aldezarreko egoitza horretan. Eta, bueno, printzipioz badauka interesa egonkortzeko eta urte osoa, urte osoko jarraipen bat egiteko, baina ikusiko dugu lehenengo aldia denez, bertan parte hartzen duen jendeak ze intentzio daukan, talde bat osatzen denez, izango den informalagoa, bai, hori Eta ikuzue pixkat zer duen mintzakide programa honek, nola funtzionatzen duen? Bueno, mintzakide programak hori funtzionatzen du. Lehenbiziko izen ematia irekia dago, guain, aurten. Eta orduan iten dugu iaute terdiko kanpaina nahiko potente bat animatzeko jendia izen ematera eta parte hartzera ez zer, eta izen emate horiekin guk sortze ditugu taldekatze batzuk. Gero izen ematerako momentun, galdetzen diegula parte hartzaileei, ber non diren, nahi duten haien taldekidik izatea auzokidik, adinkidik, zaletasunak partekatu edo ez. Orduan, ezaugarri horien arabera guk sortze ditugu talde horiek, eta saiatzen gara beti ere, euren beharretara pixko moldatzen. Osea, izan ezaugarri horiengatik eta gero ordutegia ere haiek ipatzen dute noiz halko zuten. Orduan da krokis moduko bat ditia pixko bat, eta orduan joaten garen ikantaldiko osatzen, kontaktatzen dugu haiekin eta erraten dugu. Sortu dugu talde bat zurekin, errotxapean, asteazkenetan, arratsaldeko 7:00, elkartuko zara honekin eta honekin. Eta gero bai, taldik berak erabakitzen du nun elkartuko diren. Osea, aldute izan toki finko bat, kafe bat hartzeko, edo aldire gelditu paseo bat emateko, joateko antzerki batera, hori haien esku uzten dugu. Eta hori, bai funtzionatu dutela modu nahiko autonomo bati, baina, amaiatani bai egaudela hor pixkotatzin edo zer gauza behar dutela, gurekin kontaktatzen dute, edo antolatzen dugunikan ekintza osagarri horiek, guk bidaltzen diogu abisua eta bar. Eta hori, orduan bai azaroan, gutxi gora bera, hasten dire talde horiek elkartzen, iraute dute maiatzera bitarte. Eta kontua da hori nahi dela sustatu konpromezu hori, astin behin, ordu batez edo ordu terdiz, haiek elkartziana eta euskeraz itiana. Zenbateko taldeak dira normalean? Izatu dire 4-6 partaidez osatutakoa. Lehen Amaiak aipatu dela hor bi rol bereizi horiek, eta horietako bat izena du Bide Laguna, dela pixkot izan nintzen rol bat, baduna euskerakin esperientzia nahiko kontrolatzen dula maila bat baduna, eta bai saiatzen gara 4-6 pertsonaz osaturiko talde horietan beti izatea bide lagun bat. Ez dela inondik inora irakasle rola hartzen duen norbait, hori beti erraten dugu, ez? Baina bai da pixkot, laguntzen duna dinamizatzen taldia, edo bertze partaidik parte hartu dezaten gehiago, lotxa horiek entzeko, eta pixkot, eramateko taldia, normalizazio hortatik eta konfiantza sortzeko ere bai, eta... Eta normalen Bide Laguna zuetako kideren bat da, edo haietako bat? Haietako bat. Osea, izena ematen dutenikan, partaidek izena ematen dutenikan, aldute hautatu zein rol nahi duten bete. Orduan, horre batzu dute, nahi dut mintza praktika egin, edo Bide Laguna izan. Orduan horren arabera egiten dire taldekatzik ere bai. Zer nolako planak egite dituzte normalean? Izan daiteke kafeak eta poteak hartu, izan daiteke paseoak eman, batzuk kirola egin,
antzerkiak, kontzertuak, denetik. Da hori esan duguna, ez? Asteroko horretan eskatzen da konpromezua ordu bat, ordu terdiz, eta hor talde bakoitzak esaten du, bueno, gaur ikusi du, dagoela zizurren ezakitzen antzerki. Dagoela, ostiral honetan gainera uste dut, jongo gara, aterako dugu, bai, edo hori talde bakoitzak. Oso, azkenean lagun kuadrilla bezala funtzionatzen duenez, bakoitzak eramaten du bere ritmoa, eta gero hori guk ekintza osagarrietan, esaten digu, bueno, plan hau daukazu eskaintzen dizugu, nahi duzu parte hartu, bai ez, hori ja gehiago gehigarri gehixan. Baina aste horretan, bai, bakoitzak nahi duena. Bai. Eta badago pertsona mota bat, ezaugarri berdinak duten pertsonak dira, ezagit, adinaren arabera ere egiten dituzue talde horiek edo nola? Bai, egia da, perfilak direla oso ezberdinak. Ez, badago denetatik, agian bai nagusitzen dela, ez, nagusiagoak diren horiek edo, baina badaude ere bai gazte desiente. Tarduan bai iruditzen zaigu oso garrantzitsua adinkideen artean ere bai elkartzea. Ez, azkenean nahi baldin badugu laguntasun harreman hori sortu, askotan joera daukagu bakoitza bere adinkideekin elkartzea. Baina hala ere badago jendea berdin zaiola, ez, zeinekin elkartu, eta orduan ere sortzen dira laguntasun harreman oso politak generazio ezberdinen artean. Orduan, aukera horiek ere bai sortzen dira eta kontuan hartzen ditugu. Ez, batzuk ematen diote garrantzi gehiago, nik nahi dut izatea auzoan. Auzoan nahi balen baduzu izan, seguraski adinkide ezberdinak topatuko dituzu, baina hor talde politak sortzen dira, eta besteak esaten du ez, ni gazteekin. Gazteekin, orduan, igual mugitzeko aukera horretara irekita zaude, eta hor sortzen da beste talde bat. Lehen aipatu zue hilabete terdiko kanpaina egiten ari zaretela, zer nolako kanpaina egin duzue? Nik uste nahiko tipikoa garela horretan. Elkarrizketa komunikabideetan, esaterako. Kartelak toki guztietan, eskuorriak, baditugu hor, babesleak diren batzuk, ez, esan dezagun Laba Iruñan, Zubiarte uarteko zategiare bai. Zaldiko Maldiko, badaude asko, eta orduan egoitza fisikoa daukaten toki horietara joten gara eta bertan utzi eskuorriak, eta ez, orduan eskuorri hauek dira izen emateko fitxak. Bai, hori. Gero ere bai, egon gara euskaltegi batzutan aurkezpenak iten, egia da, jende hau hitzek izautzen dula, programa Iruñe herrian, izan haiek parte hartu dutelako, nire lagun batek parte hartu zuen behin, ezak zer. Orduan egia da, aurkezpen horiek funtzionatzen dute nahiko zet. Bada, jende bat da onaia motibatu euskara ikasteko, eta falta zaiena da pixkot hori matia pausori eta atetzia euskaltegitik, eta lotxa hori kendu, eta eraman pixkot aizi hortara euskara horrek funtzionatzen baitzen. Noiz arte daukazue izena emateko epea irekita? Edo kurtsoan zehar apuntatu daitezke? Bai, hori edukitzen dugu kurtso osoan irekita. Orduan, ez, norbaitek nahi balin badu noiz momenturen batean izen eman, badago aukera hori. Egia dena da, taldekatzeak direnez eta horrek atzeko lanketa bat eta eskatzen duenez, ematen digula garrantzia kanpaina hauei, ez? Esan dezagun, hasi genuen irailean, eta orduan nahi ditugu kanpaina horretatikan ateratzea azaroan ja taldeak martxan. Hurrengoa edukiko genuke urtarrilean. Baina, egia dena da, abenduan norbaitek izena eman nahi baldin badu, gaudela oso irekita pertsona hori jasotzeko. Azaroaren 16an eginen duzue ongietorri jaia, ez, Laban? Zertan datzen ongietorri jai hori? Pixka bat aurten izena eman duten horien artean ezagutzen hasteko, mintzakidera gerturatzen hasteko, seguraski batzuk azaroko lehenengo egunetan hasiko dira elkartzen, eta orduan lehenengo taldetxoa osatu eta gero jaialdira azalduko dira, eta beste batzuk agian zuzenean jaialdira, eta gero hasiko dira beraien taldea martxan jartzen, ez? Baina bai dela espazio bat, ikasturteari hasiera polit bat emateko, jendea bertan ezagutzeko, giro goxoa sortzeko, ez? Lehenengo pausu hori esateko, izena eman dut mintzakide, baina hau zer da, azaroak 16an izan daiteke barrera horiek hausteako momentu bat. Eta bertan egingo duguna izango da,
mintza praktika eta ez barkatu mintzodromo bat gidatuta. Eta, Malen gure lagun bat etorriko da kontzertu akustiko bat ematera, labaren eskutikan merendua emango digute, orduan, uste dugu arratsalde oso polita geldituko zegoela. Zer da mintzodromo hori aipatu duzuna? Hori zuk daukazu esperientzia. El mintzodromoa da, solasteko prestatua dagoen ariketa moduko bat, dela parte hartzaile guztiak izan dire banatu lau boseko talde txikitan, eta orduan gidatua denez kasu honetan ja egonen dire galdera batzuk prestatuak. Edo zer gauza izaten alda, igual. Iruña zein da toki on bat zita bat izateko. Orduan, ematen zaie parte hartzailei pixkot bideratzen zaie elkarrizketa bat izateko, gero galdera nagusi horren barrenin, egiten dire galdera gehigarri batzuk elkarrizketa gehitzen da pixkot pobria eta pixkot hortikan tiratzeko. Eta orduan, galdera bakoitzari ematen zaizkie 15 bat minutu dola, horta solasteko, eta gero partaide horiek egon direnak elkarrekin aldatzen dire, joaten dire bertze mai edo puntu batera, eta hurrengo galderari ekiten diote. Orduan da, modu bat solasteko elkarrekin, gai bati buruz, eta gero egiten dire partaide horiek aldatu. Orduan da, bai, elkarri zautzeko bertze moduan, baina ja gidatua da ona. Eta orduan, errexagoa zaten da elkarrizketak mantentzia. Eta ongietorri jai horretan parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da? Ez jarriko dugu irekia, eta horregia dena da bilatzen duguna dela mintzakideko jendea etortzea, ez? Baina, edonor horretara animatzen dena oso gonbidatu izango da ere. Normalen ikasturtean zenbat talde ateratzen dituzue? Talde zehatzak ez dakit esaten, baina aurreko ikasturtean egon zirela 940 pertsona inguru honetan sartuta. Ziren 160 piko talde. Hori da. Pia. Bakarrik Iruñerrian? Iruñerrian. Zuen kanpainak funtzionatzen du, ez? Euskal Herrian ez dut 7.000 parte hartzaile egon zirela aurreko urtean, eta haietatik Iruñerrian 940, eta hori oso zenbaki potentea da, eta askotan esaten dugu, ez? Dira hemen ere. Arrotasun puntu batetik ere. Eta ikasturteaz aparte zerbait antolatzen duzue, Euskaltzalen topagunetik? Hor Euskaltzalen topaguneak antolatzen ditu proiektu oso ezberdin asko. Isialdiarekin eta aurrekin beste lotura batzuk dituztenak, ez igual hor ekine gehiago dabil. Hori, baina gero da mintzakien, alderatu gaitu lehen amaiak errantzu saio osagarri batzuk, momentuz duguna, bainik ez du garetaratu baina. Abenduak batan, indute, Euskaltzaindiatik ere inen dugu elkarlan hori, eta indute beran, erakusketa moduko bat, pixkota, bortzigitako euskalkian inguruko historia eta horren inguruko erakusketa bat, orduan guk antolatuko dugu Iruñerritik ere, irteera hori joateko berara, hemengo jendik izautzeko bortzigitako solasa edo, eta orduan hori antolatuko dugu. Eta gero ere Durangoko azokara iten dugu ere txango bat, gero hori sagardotegi temporada hortan mintzatxotx, eta gero peko dire gauza gehiago seguraski ikastetxe zehar. Hori da. Eta kanpainan maitu duzu edo oraindik ez? Ez, egingo dugu seguraski datorren astean edo amaituko dugu. Hori da, oraindik gelditzen dira euskaltegi batzuk bisitatzeko, eta horrekin batera agian beste komunikabideetan pare bat elkarrizketa, eta horrekin nahikoa, eta jarriko gara talde kasu egitera, eta ekintzak antolatzera, eta bai. Eta nola ikusten duzue jende animatua, aurten lortu dituzue bazkirak? Bai, eta badaude batzu gainera bereziki ari direnak behitzen, esan ez lortu diazu talde bat, eta nola dijoa, eta... Normalen jendea errepikatzen du. Bai. Badago perfil bat errepikatzen duena, ez? Eta hau euskaltegitara goazenean aurkezpen hauek eta egitera esaten dugu.
izena ematen duen pertsona batek mintzakiden baditu lehenagotik helburu batzuk, ez? Igual maila hobetu nahi duela, lotxa galdu, jariokortasuna hobetu eta, baina gero batean topatzen du, lagun kuadrilla bat egiten duela astean ordu batez gelditzen delako eta plan bereziren bat ere egiten dutelako, azkenean hori da benetan, ez, motivazioa jendearentzako eta hor gelditzeko eta urtero apuntatzeko mintzakiden, ez? Azkenean ez da oso talde autonomoak direnez eta egiten dutenez nahi dutena, bai, horrek engantxatzen du eta orduan gelditzen dira horretan eta askok esaten dute, nire lagun kuadrilla egin dute euskera, ez dakide, ez? Puntu horretara ere iristen gara. Hori alde batetik oso pozgarria da. Helburu hori nahi zenuna kuadrilla bat sortzea, ez? Beste jende bat eta espazio euskaldun bat sortu da, primera. Beno, neskak, animatu hemendik zuen azken txampan, azken kampaina aste horretan, eta mila esker eta espero ezagun jende asko apuntatzea. Bai, mila esker. Agur. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Iruña eta Burlata Belosoko aldapatik lotuko dituen oinezkoen eta txirrindularien korridorearen obra zuzendaritza lizitatu da. Obra zuzendaritzako kontratua 2024an eta 2025an esleituko da. Obrak esleitzen direnean. Tokiko gobernu batzarrak Iruña eta Burlata Belosoko aldapatik lotuko dituen oinezkoentzako eta bizikletentzako ibilbidearen obra zuzendaritzaren lizitazioa onartu du. Lan hori Next Generation Funds Europarrek finantzatzen dute berreskuratze eraldaketa eta erresilientzia planaren barruan. Bidegorri berriak 1188 metroko luzera izanen du, Belosoko aldapako biribilgunetik Burlatako nagusi eta Bizkar mendia kaleekin Nafarrako behereko etorbidearekin duen elkarguneraino. Eta hor, Ilargierdiko parkearekin lotuko da. Bestetik Iruñeko udalak Ciudadeske Kaminan saria jaso du Valladoliden, 100.000 biztanletik gorako udalerrien kategorian. Saria kalea bizitza da ibilian dauden hirien 10. biltzarraren barruan eman da. Iruñarekin batera beste biritan ere jaso dituzte emanaldiak. Miajadasen, 20.000 biztanle baino gutxiagoko udalerri gisa, eta Villagarcía de Arousan, 20.000 eta 100.000 biztanle arteko udalerri gisa. Amaitzeko berriro ireki da Frantziako ataria, taula eraisgarria, mekanismoak, finkapenak eta dertxeko maniobraren itxierak osorik zaharberritzeko lanen ondoren. Iraiaren amaieraz geroztik Iruñeko udala atari historiko horren elementuak eta mekanismoak faseka zaharberritzen ari da. Eta ate bikoitz hori da harresian kokatuta dagoen bakarra, eta jatorrizko konfigurazioa mantentzen du. Atari bikoitzeko egitura bat, angelu zuzenekoa defentsa elementu gisa. 1753koa da. Hala, espazioa errematatzen duten aritzezko ogolak berregokitzea geratzen da, aurrerago itxitura puntual batean jarriko direnak. Kaixo eta ongi etorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Anders Beire eta Izaskun Barber dauka gurekin. Ongi etorri ikote. Kaixo, mi esker. Ondo? Ongi. Hortzadar euskal folkloreko bikide ditugu, ez? Eta Nafarraziak dokumentala aurkeztuko dute gaurkoan, pasaren astean aurkeztu zenuten Golen Baionan, eta gaur hemen Xaloa telebistan. Izaskun, zu izan zara filmaren sortzailetako bat, eta Ander, dantzaria eta antolatzailetako bat, ez? Bai, hori da. Hau, Argentinera bidai batetik sortu zen, eta izan naiz bidai horren antolakuntzen arduraduna, eta Izaskun izan da zuzendaria dokumentalarena eta beste bikidekin hemen ez daudela gurek. Nola sortu zen zuen eta Argentinarren arteko harreman hori, eta noiztik? Hortzadar sortu zenetik beti egin izan ditu bidaiak Nafarroatik kanpo pixka eta aurkezteko hemengo kultura eta bar, egon gara Estatu Batuetan, Taiwanen, Galesen, milatokitan, eta 1984an gobernuarekin egin zen horrelako kolaborazio bat Argentinara juteko. Joan ziren 5 pertsona,
erakustera hori dantza eta musika klaseakan, eta bidai hori eta gero errepikatu zen urtero. Krisialdiarekin eta utzi zen egiteari, eta 2018 inguruan berriro aukera eman ziguten, eta kasu honetan 5 lagun joan ginen, Nora eta biok hoien artean, Nora gaur ez dago, baina nirekin egon da lan hauetan. Eta bidai hori eta gero hasi ginen pentsatzen nola algenun pixkat Argentinatik gehiago zabaldu euskal edo nafar kultura. Orduan beste proiektu bat montatu genuen, eta egon ginen 5 hilabetez Argentina osotik, euskal eta nafar etxeetatik euskara eta dantza irakasten batez ere. Eta hor konturatu ginen Argentinan ez dela inoiz nafar dantza talde oso bat han egon edo bidaiatu. Orduan hor sustatu zen ideia, hasi ginen beraiekin galdezka ea ze interesak izango zituzten edo, eta pentsatu genuen hortzadara izan litekela talderik aproposena edo. Eta orduan hasi ginen guztia mugitzen, eta hor hasi zen pixkat bola sustatzen. Eta zein izan zen Argentinarren erantzuna? Bidai honetan edo aurrekotan diozu. Izugarria, bazuten erdi erotutak, ze, klaro, 40 pertsona bidaiatu dugu, eta 40 pertsona mugitea izan da nahiko kaos edo mugitzeko, baina oso gustora izugarrizko harrera izan genuen, egunero iritsi eta bazkari sorpresa, fari sorpresa, denbora osoan gure inguruan zentzu horretan, oso estua edo hurbila izan da. Orduan pentsatu zenuten bidai hori egitea eta ikaskunekin kontaktatu zenuten edo nola izan zen? Hori da, hasi ginen bidaia nola sustatu eta gero hasi ginen pentsatzen, izugarrizko bidaia egitearekin eta lehen aldiz nafar talde bat egotea, zergatik ez ditugu argazki batzuk ateratzen eta zerbait handiago egiten. Eta zerbait grabatzen badugu eta zerbait handiago egiten badugu, eta orduan hor hitz egin honi izaskunekin eta bera jarri dizuen hor parte teknikoa edo. Eta nola jaso zenun albiste hori, dokumentala hau egiteko? Bueno, ideia potente bat zen, eta azken finean, gure lana, gure ikasketak ditugu aparte ez, eta eskaini behar zitzaion denbora desente. Baina oso pozik aldi berean, eta baiezkoa, eman nien, evidentemente. Hortzarkidea izan izlako, eta azkenean harreman oso estua izan du taldearekin, nahiz eta orain aktiboki ez egon. Eta oso pozik, eta baita ere, pixkat reto ez, edo horrelako zerbait ezela, ze azkenean niretzat izan da egiten dudan lehenengo dokumentala, eta ikusten nuela beharra taldea handitzeko, talde teknikoa handitzeko, eta horretarako Rutengana jo nuen, eta Rutek ere baiezko bat eman zian. Berarentzat ere lehenengo aldia zen dokumental bat egiten zuela, eta gainera beste herrialde batean, orduan bazen, proiektu oso potente bat eta ilusioz hartu genuen. Eta nafarraziak izena nondik dator? Nafarraziak, haziak hitzak baditu esan nahi ezberdinak ez, baina birekin geratzen gara eta nafar hazi diren horiek, horiei erreferentzia egiten die izenak, eta haziak sustraiak ez, edo nola geratu izan diren horre hazi horiek han, eta eman duten emaitza ez, eta horregatik jarri genuen interesgarria iruditzen zitzaigulako, eta nafar hitza ere uste dut agertu hartzela, nahiko horribili ginen bueltaka, ez delako erraza izen bat topatzea, baina pozik izenarekin. Orduan bidaia iaz egin zenuten? Jo ginen azaroa, 2022an, azaroaren duela ia urte bat, ez? Eta zenbat egon zinaten hor grabatzen? Grabatzen? Bidai guztian zehar 3 aste izan ziren, gutxi gora bera, eta hor egon ginen. Aurretik prestaketa bat egin genuen, bertan grabatu eta geroko edizio lanak eta postproduzio lanak egin genituen. Eta gero ere San Ferminetan etorri zirenean beraiek bilizineten grabatzen. Hori da, gero Nafarroko gobernuak ere eskaintzen die Argentinako nafarretxeei udako eskola batzuk, eta Anderrek hau kontatuko dugu ez, baina turismo, egiten die turismo ruta bat, ibilbide bat Nafarrosotik, eta hor aprobetxatu genuen San Ferminetan geratzen zirela, elkar ezagutzeko gehiago, ze guk oso argi genuen, ez genuela nahi bidai simple bat grabatu edo ikuskizun baten grabaketa egin orduan, nahi genuen pixkat sakondu horretan, ez? Eta jakine ea nola bizitzen zuten, eta hori interesgarria egiten zitzaigun, ez? Beste arlo bat ukitzea, agian oraindik ikusten ez genuena, ez eta jakin ez genuen ikusten. Orduan elkarrizketatu genituen, sakonki eta horregon ginen ratu luzez,
eta oso interesgarria iruditu zitzaigun azkenean, ze, bueno, Anderre eta Norarekin ere egon ginen hitz egiten, eta azkenean horrek eman zigun pista handi bat eta bazen nola tratatzen edo nola sentitzen ziren nafarretxe horietan, ez? Nolako inportantzia zuen sortzen zituzten harremanak, familia zentzua eta jentzat egunerokotasunean zer esan nahi zuen, ez? Bizitza hori edo kultur edapen hori edo nola bizitzen zuten hori horretan sakondu genuen. Nola da San Ferminetan etortzen direla, Ander? Dituzte, Nafar Gobernu lehen esandako proiektu honen barruan, badaude bi bidai edo. Kasu honetan Hortzadar juten da Argentinara, otsail aldera edo gutxi gora bera, hori 5-6 lagun, dantzariak eta musikariak, eta ibiltzen gara hor, ezakit 2 aste diren edo, egunero dantza musika klaseak hor 24 orduz denetarik egiten, eta gero eskaintzen zaie hango nafarretxeei ona etortzeko aukera. Eskaintzen diete, orain uste dut dela 2 pertsona nafarretxe bakoitzetik, okerez banago, 8 etorri ziren, eta etortzen dira justo San Ferminak baino lehenago, batzuk gero geratzen dira probestuta San Ferminetan egoten dira gurekin noski, eta egiten diete horrelako Nafarro osoko kultura edo historiako azalpen batzuk eramaten dituzte Bardeetara, Tuterara eta Faiara, Zugarramurdira eramaten dituzte, eta horrelako historia, kultura eta horreko txarlak ematen dizkiete, pixkat gero beraiekan, haien nafarretxeetan aurkezteko zer egiten duten. Eta jartzizkiot ere urtero ezberdinak izan behar dira etortzen direnak, ez egoteko baizik eta izateko pixkat, generazioen arteko errelebo moduko aukera bat edo. Dantza eta musikaz aparte ere beste hemengo tradizio batzuk ere erakusten dituzu, ez? Janaria eta holan ere ikusi dut. Kasu honetan, bidai honetan, joaten garen guztietan beti azkenean gu dantza talde bat gara Hortzadarren, eta beti egiten duguna da dantza musika. Baina hau, bidai askoz handiago edo zabalago bat zenez, nahi genuen pixkat zabaldu ere han aurkeztu behar genuna. Orduan, dantza eta musikaz aparte izan direla oinarriak edo, eraman ditugu, adibidez, sukaldaritza klaseak, txikientzako klaseak prestatu ditugu inauterien inguruan, historiari buruzko beste klase batzuk eman ditugu, baita jantzi edo tradizional jantzi buruzko esposak eta moduko batzuk, hau da, izan du, saiatu gara pixkat zabaltzen nafar kultura hori nola eramanara. Orduan, pixkat zabalagoa izan da kasu honetan. Eta nola izan dira errodaje egunak? Kaotikoak, zailak, imaginatu dut ez, eta gainera lehenengo dokumental bat izan. Bueno, guk profesionalki lan egin dugu arlo honetan, orduan ezagutzen dugu zenolako kaosa izan genezakenez, eta pixkat hori kaosaren barruan badakigu antolatzen. Eta oso ongi banatu genituen lanak orduan horroreka bat bilatu genuen. Improvisazio asko egin behar izan genuen, ez eta hemendik asko prestatuta eraman, beti gertatzen da, azkenean grabaketak egunean ongi ateratzea zuk buruan duzun bezala sekola ez da gertatzen. Orduan, bazoaz beste herrialde batera, eramaten duzu materiala ere bada oso eskasa eta oso praktikoa nahi genuena egiteko, baina beti daude arazoak ere eta gertatzen dira kontutxoak. Eta han erosketak edo zerbaitek huts egiten badizu zaila da, ez? Azkenean bazoaz egun gutxik pasatzen dituzu leku batean eta mugitu bartzara, orduan hor bilatu behar dituzu ateraldeak edo konpunketak, ez? Baina bestela nahiko ongi moldatzen zara azkenean haien erritmoetara, hori oso importantea da, ze karo, Hortzadar osoak bat zuen programazio bat ez, eta gure aldetik ere bai, teknikoki, baina haien erritmoak oso ezberdinak dira, eta ez dira gu bezalakoak oso, ez, iparraldeko esentzia edo mentalidade hori oso puntualak ez margarela, gure ordutegiarekin goaz, haiek badute bere erritmoa, eta lehenengo egunetan pixkat txokatzen du, baina azkenean beste kultura bada, eta hori onartu behar dut eta orduan moldatzen zara. Zer lokalizazioetan grabatu duzu, Azkenean egon garen lekuetan grabatu dugu Buenos Airesen, Bolivar, Rosario eta Mendozan. Eta gero errodajea behin amaituta, bueltatu zinaten eta guztia, produkzio ondoko guztia egin duzut hemen, ez? Hori da, edizioa eta
postprodukzio guztia hemen egin dugu bai. Zenbat pertsona egon zinaten Grabaketan? honakoan, bai. Rute eta biok, Rutek grabatzen zuen, eta bion artean pixkat zuzendu, nek elkarrizketatzen dituen hango pertsonak, produkzio lanak egiten dituen ere bai, eta gero Arkaitz Zudairek egiten zituen dron irudiak, eta gu hiruron artean, eta gero genituen laguntzaileak noski, guk bakarrik egitea hori ezinezkoa baita, baino laguntzaileak, produkzio auxiliarrak izan genituen, eta horixe, talde txikitxoa, eta teknikaldetik ere, ekipo txikitxoa ere, bai. Eta Hortzahar taldekoek zer egiten zenuten hor? Dokumentalean agertzen zarete? Bai. Orokorrean, gu biltzen ginen, berai grabatzen zuten bitartean, dantza edo ez dakizek klaseak kurtsoak ematen Nafarretxe osotik, eta beraiek biltzen ziren grabatzen, orain hau grabatu behar dugu, orain elkarrizketa, eta bar. Baina hori bai, mendikatera baino lehen, esan genuen denbora osoan, beraiek behar bat zuten norbait edo zer gauza eusteko eta bar, Hortzaharko berroiak bat dela prest, eta hasieratik izan zuten hor talde txikitxo bat laguntzaile moduan ibiltzeko edo. Bai. Badaude bi galdera irakurri ditudala kartel baten eta trailerran, dela zer da Nafar sentimendua 10.000 kilometrotara jaiota edo alden posible urruneko kultura bat besakatzea eta zure egitea, ez? Lortu dituzue galdera horiek erantzutea? Bai, nik uste dut baietz eta modu oso ezberdinetan, modu ezberdinetan, baina azkenean denak puntu berdinera ailegatzen dira, ez? Eta nik uste dut lortu dugula transmititzea guk bizitzen genuen errealitate hori. Gero bai, egia da bakoitzak ondorioztatuko duela nahi duena eta ikusiko du edo ez baloratuko du modu batera edo bestera, baina hori da hango errealitatea eta uste dut horretan zentratu gara, ideia nagusi bezala eta bai, uste dut transmititzen dela eta publikoak empatizatzen duela nolabait gaiekin. Pasaren astean Golen Baionan 2 egunetan zehar aurkezpenak egin zenituzten, eta aurkeztu zenuten dokumentala zer moduz, zeharrera izan zu? Oso polita eta uste dut nahiko ona izan dela, gehien bat jende asko gerturatu delako eta interesa ere erakutsi digu, naiz eta agian ezin izan den bertaratu. Baina bai, ostegunean euskaraz egin genuen, eta ostiralean gazteleraz. Eta orokorrean oso pozik. Osarrera ona. Bai, jendea gainera kritika onak. Eta ere jende asko hurbildu da, agian ez zer zen Hortzahar, ez zen olako bidaiak edo egiten zituen, eta osarrera ona, nondik atero zute hau, eta baita ere Argentinan familia duen jendea hurbildu da, nire familia hemengoa da, nondik atero zuten, nola grabatu zute, hau da. Oso estua edo hurbila izan da harreran ikuste. Zer eskaini dizue bidai honek bakoitzanko? Niri, han esperimentatu ditudan bertsio ezberdinak, elkarrizketak, niri asko, pixu handia izan duten niretzat, eta dokumentalean uste dut transmititu dudala hori ere bai, baina bai ez, nola bizitzen duten haien gure kultura ez, han bertan, eta nola baliatzen dira mantentzeko eta unerokotasun batean bizitzeko eta Nafarretxe horiek mantentzeko nolako lanak egiten duten ere bai. Hori pertsonalki eta profesionalki zer esango zenuke? Profesionalki, dokumental bat egitearen ikasketa, ez? Prozesu kreatiboa gozatu dut pila bat eta lan asko da, ordu asko daude hor sartuta, baina gozatu dut, bai, zakit. Kriston esperientzia polita, bai, ona. Eta Ander, zure aldetik? Ni esango nuke, geratzen naizen irudiarekin ere dut, antolakuntza arloan, bai, esan nuen bezala, nik uste bizitza urtea gardu ditugula, baina geratzen naizen irudiarekin da, azkenean nik ezagutzen dituen bi munduen elkarketa hori ez. Azkenean ni Hortzarren 6-7 urte jazakitzen bat aramat, familia bat gara azkenean, eta Argentinan beste denbora egon ondetik beste familia moduko bat zen. Eta ikustea batean bi mundu horiek elkarrekin abesti berdinak abesten, bazkari batean, afari batean, parrandan edo, elkartze hori, ezakit niretzat irudi horrekin geratuko nintzen edo. Zer nolako harremana duzu Argentinako jendearekin? Askorekin oso estua, azkenean bidai luzea egin genuenean, adibidez Mendozan,
hilabete bat egon ginen horren dozan, beraien Nafarretxean, hor lo egiten, beraiekin egunero ez dakit zenbat ateraldi egiten, gero itzuli ginenean gure bidaia egin ondoren Iguazu eta horrela pasatuta gero beraiekin oporretan joan ginen, hau da, harreman oso estua daukan batzuekin. Hainbat aldiz, esan duzu egon zarela hor, ze alde izan ditu aurreko bidaiek honekoekin, azken honekoekin? Nik uste modu ezberdinean bidaiatzen nuela. Azkenean, bidai honetan ginen, nora eta biok pixkat antolatzaileak, orduan ibili behar ginen 11 gauzatara, eta agian ez dut esango ez duzuela disfrutatzen baizik eta beste motatako lanak egite dituzu, eta aurrekoan 5 hilabetez egon ginen bidai horretan, azkenean gu ginen, hortik bidaiatzen, nahi genuen egiten genuen, eta ez dakit non klasek eman baritugu, busa hartu eta joan ez genuen inorri galdetzen, hau da, dena askoz lasaiagoa edo hurbilagoa zen. Eta baita, 3 pertsona geunden, ez geunden 40. Azkenean, jendea ezagutzeko 40 pertsona baldin bazoa zer talde batean, zailagoa da ikuste elkartzea 3 pertsona bidaiatuta, 3 berekin, edo hitz egin, ez zaizu bestetik geratzen bai. Argentinakoek ikusi dute dokumentala, edo izanen dute ikusteko aukera? Izanen dute ikusteko aukera, orain ongi antolatu gara eta haiei ongi bidali, eta baina momentuz ez, azkenean estrenaldia justo aurreko astean izan zen, nolabait nahi genien ere bidali modu txukun batean, eta aste honetan izan genen da, osea que... Bai, lotu behar dugu nola bidali. Gogoz daude gainera ikusteko. Eskatu bai. Eta han ikusiko dute, osea, eskainiko duzue Nafarretxeetan edo nola ginen duzue? Printzipioz, han Nafarretxeetan bai eskainiko dela, hori zio, Nafarretxeek izango dute noski, eta horretaz aparte hitz egin marko dugu, Nafarretxeek nahi badute han zerbait kanpora aurkeztu edo nola aldiegun lagundu, aldiegun moduan. Baina hori batez nik uste beraiek esango digutela zer behar duten edo zer egin nahi duten. Eta hemen Iruña mailan edo Nafarra mailan non ikusteko aukera izanen dugu? Ideia da zabaltzea ahalik eta leku gehienetara, bai Nafarro mailan, Euskal Herri mailan eta gero ja hartzen gaituzen leku guztietan. Azkenean gai oso publiko orokor bati erantzuten diolako, orduan interesgarria egiten bada kanpoan ere, zabalduko dugu kulturetxeetara, udaletxeetara, nahiko genuke ailegatu, herrietara, orduan, poliki-poliki egingo dugu distribuzio lana eta zinek hartatzen gaituen eta gu pozik joango gara. Bai, batez ere hemendik gutxira aterako da ja prestatuta dago liburuska bat, hainbat argazkiekin, Arkaitzek ateratako argazki horiekin, liburuska bat prestatu dugu eta hor barruan egongo da QR hauetako moduko bat, doainik ikusteko ere, eta ere hemendik aurrera hortzadarrera deituz gero, hortzadarrek eskaintzen du edozein Zibibox, kulturetxe edo horrelakoetan proiektatzeko eta elkarrizketa bat sustatzeko edo koloki bat egiteko inguruan gutako bat jungo da eta guztiz prest noski. Zer nolako balorazio orokorra egiten duzue, bidai honen inguruan? Bidaia, dokumentala... Nik Anderren oso zentzu ezberdin batean bizi izan dut bidaia. Ez azkenean beraiek zijoazten hori tailerrak, dantzatzera bizi izan dute beste modu batera, eta horren parte izan gara, baina beste modu batera. Eta orduan, niretzat kristoni esperientzia lan asko, emozionala ere bai, emozionalki asko aportatu didan zerbait izan da, bidai potente bat izan da. Eta oso baikorra orokorrean sentsazio onarekin geratzen naiz. Izugarrizko bidaia, izugarrizko proiektua. Eta gainera hori, golemetara iristea eta ikustea duela ez dakitzen bat urte ezagutu da jendea hor hitz egiten, hau da ezagit, zentzu globalean izugarrizko zapore ona ez, geratzen zaizu horrelako proiektu bat ikustea aurrera atera dela, eta azkenean 4-5 pertsonaen egon garela bultzaka eta hori atera dugula ez. Izugarrizko. Zer suposatu du Hortzadar taldearentzat, ez? Zer lehen aipatu duzu askok agian Hortzadar taldea ez zutela ezagutzen, eta orain bai, ez? Nik uste Hortzadar taldea orokorrean nahiko talde ezaguna da folklore arloan, baina nik uste kasu honetan hurbildu dela jendea etorkinen eta hori, zentzu horretan agian ezagutzen ez gintuela, ez? Adibidez, ostiralean izan zenez, ostiralean bukatzerakoan agertu zen hemengo Argentinako Nafarretxekoa hitz egin nahi zuela, ze ezekiela honi buruz deus, bidali genien gonbidapena noski, eta izugarria zela, hitz egin nahi zuela, eta bar. Eta seguraski ez duten ideiarik ere nortzen hortza da.
Orduan horrelako gauzetarako, nik uste izena eta baita pixkat horrelako proiektu baten kutsua eman diola, ez? Bai. Argentinara bueltatuko zarete. Fijo. Agian beste modu batean, ez? Beste modu batera, bai, Claro, beste modu batera. ikaskunena izan da lehenengoa eta gainera lanera. Hori da. Agian gehiago bidai turistiko moduan, ez? Nire modura, nik nahi ditudan lekuetara, eta bai. Baina bai, ni bidaiatuko dut seguro. Ez hainbeste oporretan bezala, ez gauzak ikustera, baizik eta jendea ikustera. Hainbat ezagun ikustera, bai, seguro. Hortzadarren aldetik datorren urtean eginen duzue 50. urteurrena, ez? Zerbait prestatzen ari zarete? Bai, mila ideia, 1000 proiektu, hainbeste gauzekin elkartzen zarenean, baina orokorrean esango nuke ideia garrantzitsuena edo zabalena izan dela, ez genuela nahi bakarrik egun garrantzitsu bat izatea. Talde asko dute 50. urte aurrena ospatu eta egun bat izatea bazkaria eta ezakit zer. Gu nahi genuen zen urte osoan zehar guretzako ohikoak diren emanaldiak edo, adibidez San Lorenzo edo Santa Ageda eta horrelakoak, kutsu berezi bat ematea eta egitea pixkat berezia, esanez, Hortzadar 50 urte bite ditu eta inoiz baino biziago dago, ez? Ematea urte osoan zehar kutsu hori, edo hori da ideia, printzipioz. Bueno, bikote plazer bat izan da, zorionak zuen lanagatik, benetan, eta urrengora arte, agian urrengo baten elkartzen gara, agian Izaskunekin beste proiekturen batean dagoela, ez, hartuta. Agian, seguro eski bai. Agian, kontuz. Bueno, mila esker benetan. Mila esker zuri. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.